Bueno, Roberto Uriartegaz gauz, bera da purtsu eta hortuko arduragune edo berak esaten badauen bat, ez da bela gauzela regitzen bera arduratzen da antolatxegaz eta irakasliekin koordinazio bat eukitxegaz. Roberto, zein da, zure ardurie edo zeitze zuzuk hemen? Bueno, nire arduri aurton ez dute gauze askorik egiten. Egia esan, egutegi bat dago, ona etortzeko, eta ni aurreko astean, etorri behar duten aurreko astean, egoten naiz irakasleekin, tutoreekin, azaltzen die pixka bat zen lan daukaten egiteko, eta etortzen dira beraien umeekin, ez bada lan teknikoaren bat. Lan tekniko bat adibidez da, zerbak moztea, eta hori umeek ezin dute egin, ze apurtuko lituzkete, eta orduan ni etortzen naiz. Baina bestela, beraiek arduratzen dira lanetaz, ura botatzeaz, belarrak kentzeaz, eta landareak sartzeaz, ereiteaz, eta abar. Hau da, astean 3 talde etortzen dira, eta nik egiten diedana da, bakoitzari, noiz joan behar diren, edo noiz joango diren esan, edo beraiek nahi dutenean, eta nik esaten die zer egin behar duten. Besterik ez. Zuretzako nolako garrantzia dauka eta zer ematen die ikaslei horrelako proiektu batetik pasatzea eta azkenean guk etxean jaten duguna lehen pertsonan bertatik ezagutzea prozesu hori? Bueno, nik pentsatzen dut, ni oinarritzen naiz ezaera zahar batean. Nahi bada jan, egin behar da lan. Eta saiatzen gara balore horiek transmititzen. Kilometro zeroko produktuak, umeek ikusi behar dute, lan eginez gero fruitua ematen dutela landareek, eta fruitu horiek jan egin ditzakegula. Eta, bueno, horretan edo ezinakin ez egina bai, beste ezaera batek esaten duen bezala, balore horiek, elkarlana bai, elkarlana oso importantea da, konturatzea denen artean zerbait egin dezaketela eta atara dezaketela, eta batez ere horiek dira baloreak, kilometro esan dudan bezala, kilometro zeroko produktuak, bertoko produktuak, kontsumo arduratsua, horretan saiatzen gara. Zer lortzen dugun ez dakit, baina saiatu horretan saiatzen gara. Denei gustatzen zaie ekoizten dena edo fruituak etxera eramatea, baina horren aurretik lan egin behar da, eta landarerik azkarrenak ere 2 hilabete behar ditu bere fruitua erakusteko, ezta? Eta hor, pazientzia ere lantzen da, eta balore horiek oso importantea dira bizitzan zehar, uste dunik, bintzat. Zuk esaten duzu, ez dituzula gai honen inguruko ikasketak eta etxean ikasitakoarekin egiten duzula aurrera, zein da behar bada zure irakaskuntza edo zer ikasi duzu? Bueno, ni baserrian jaiotako naiz, baina baserrian oso gutxi bizitakoa. Hau da, beti egon naiz kanpoan ikasten, edo ikastetxean egon nintzen bertan interno, eta gero Gasteizen ikasi nuen, eta horrelako gauzak. Eta ezkondu nintzenean, Gernikara etorri nintzen bizitzen, eta nire aitak ematen zidan, igual kutsatxo bat, produktuekin, ez da? Eta berari asko iruditzen zitzaion, baina niri nahiko gutxi iruditzen zitzaidan. Orduan, horrela zein nintzen. Solo txatal bat eskatu nion nire aitari, eta zan nion, tratu egin nuen berarekin, nik zugandik ikasiko dut, eta zuk egiten duzuna ikasiko dut, eta horrela zein nintzen, orain dela 25 bat urte edo. Nik ez dut praktikatzen nekazaritza modernoa. Nik praktikatzen dut, gure arbasoek, gure herrian entzuten dudana, edo nire aitak erakutsi zidana, edo auzokoek erakusten didatena. Honetan daramatzat, 25 bat urte, baina konturatzen zara, nekazaritzan konturatzen zara, sekula ez dakizula ezer. Beti zaudela ikasten, hau da ez da matematikak bezala, 2+2=4, batzuetan ateratzen da, beste batzuetan ez, eta saiakera asko egin behar da, modernizatzen goaz apurka, eta horrela ikasi nuen, eta horrela jarraitzen da. Eta konturatzen naiz, gauza asko ateratzen dituala, produktu sanoak, ekologikoak alba da, naiz eta kanpoan sarritan botika bota behar izaten zaien, adibidez tomateak hartzeko, baina horrela ikasi nuen, eta horrela jarraitzeko asmoa daukat. Bukatzeko, Roberto, ikasturtean zehar 100 ikasle pasatzen dira emetik, zuk denek ezagutzen dituzu, eta denen erreakzioak eta ikusten dituzu. Zer sentitzen duzu ikasten dutela ona sartzean? Bueno, beti bezala batzuk asko eta beste batzuk gutxi. Batez ere motibatuta etortzen direnak izaten dira, Aiton Amonek edo hortuak dauzkaten bilobak direnak, eta horiek oso interesatuta etortzen dira. Beste batzuk ordea, jolazen etortzen dira.
Egia esan oso toki txikia da horren beste umerentzat. Jendek ume asko ditu, eta hemen 23, 24 ume barruan sartzea, bueno, nahiko zaila izaten da hori dana maneiatzea, ezta? Baina, bueno, sentitzen dudana da, barrotasuna, ez? Ez dakit, poza eta zerbait irakasten badugu, ongi etorria izan dadila. Eta gutxienez zerbait lortzen badugu, eta batez ere beraien aurpegi alaiak ikustea, azalore batekin etxera joaten direnean, bueno, eskertzeko gauza bat da. Eskerrik asko, Roberto, eta orain txiki-txikia diren ume horiek ere etxeko lan horri belaunaldi aldaketa hori eskaintzen dioten. Ia den, beharra dago, lehenengo sektorea oso triste, oso pobre dago, ez da askorik bultzatzen, eta, bueno, denon artean lehenengo sektorea aurrera ateratzen dugun, eta, bueno, sano bizitzea lortzen dugun, eta bide batez, paisaia zaindu, eta, bueno, hori da lortu nahi dena. Eskerrik asko. Bai, zeuri.